Esertzen direnean, hasiko naiz, bai? Esertzen direnean, hasiko naiz. Bai, ordua dugu eta hasiko gara. Arratsaldeon, Bilboko Udalaren Bidebarrieta Kulturgunearen eta Gabriel Aresti Kultura Elkartearen izenean ongi etorria ematen dizuegu guztioi Gabriel Arestiren egun honetara. Badakik ezuenez, aspaldi du Bidebarrietako liburutegiko areto eder liluragarri honetan Bilbotar olerkariari urriaren 14an, gaurko egunez, bere jaiotegunaren kariaz, gorazarre egiten zaiola. Aurten, Carmelo Landak eta Rafa Ruedak zabalduko dituzten hitz eta noten bidez, egingo diogu gorazarre Gabrieli. Biek emango duten hitzaldi musikatuak ekarriko dizkigu Gabrielen ahotsaren oihartzun zorrotz, baina aldi berean samurra. Izan ere, bai bata eta bestea, biak alabiak ditugu Gabriel Arestiren obran luzaz, arituak eta adituak. Carmelo Landak urte mordoska darama Gabrielen ondarea aztertzen, ikertzen, zabaltzen ere bai, eta dakizuen bezala, seguru asko, berrikitan Bilbon dabil Gabriel Aresti izeneko liburu arrakastatsua argitaratu du Bilboko Udalaren eta Erroa argitaletxearen laguntzaz. Bilbo Hiria Irratiko irratsaio atsegin batean eta Gabrielen poesian eskutik Bilboko bere geografia arestiarrean egindako 11 ibilalditan segida eduki duena. Rafa Ruedak ere sakon aztertu zuen Arestiren obra Gabrielen lekua izeneko ikuskizun eta disko libururako haren zenbait olerki musikatu zituenean. Herriz herri eta plazaz plaza zabaldu zituen berak ere Gabrielen ondare preziatu hori. Eta gaur, eta hemen, harako lan hartatik, Rafak berak egin duen hautalan txiki bat, lagin txiki bat entzuteko parada izango dugu. Ustazue baina, Carmelori eta Rafari hitza eman aurretik, Gabriel Aresti Kultura Elkarteaz zertxobait esaten. Gurea irabaz asmorik gabeko erakundea duzue. Zenbat gara elkartearen babespean, idazlearen zenideek eta bertako bazkideek osatzen duguna. 2013an sortua, geroztik hainbat ekimen eta ekitaldi abiarazi ditugu. Gabrielen obra babestea eta zabaltzea harturik beti ere helburu bakartzat. Diogunaren erakusgarri gogora ditzagun, aipaturiko bi liburu ez gain, Rafarena eta Carmelorena, adur larreak sortu zuen Gabriel Aresti komiki autobiografikoa, adibidez, edo Harri eta Herri, poema bildumaren 50. urte hurrenean Euskaltzaindiarekin batera egin genuen argitalpen berezi eta edarra. Ahaztu gabe, urtean makina bat jardunaldi, hitzaldi, solasaldi eta ibilaldi egiten ditugula adin guztietako herritarrei begira, Gabrielek euskal kulturaren barnean duen garrantzi hori azpimarratu nahian. Dena den, ez naiz gehiago luzatuko, Carmelok ere bere mintzaldian elkarte aiputan hartuko duen eskero. Hori bai, amaitu aurretik, argi utzi nahi nuke elkartekideen izenean, inoiz bestela lirudiken arren, gurea ez dela inondik ere iraganari soilik begira dagoen elkarte bat. Aitzitik, aurrez aurre begiratzen diogu etorkizunari, zeharo sinetzita gaudelako, Gabrielek ondare gisa utzi dizkigun bi ideia nagusiak, justizia soziala eta euskalduntasuna, alegia, ezinbestekoak ditugula Euskal Herriaren berreraikuntzan.
Horregatik, beharrezkoa dugun ezkero, hor Unamunorena dagoen bezala, bego, baina beste alde horretan, Arestirena, Gabrielena ere ikusi nahi genuke gidari izan dakigun berreraikitze horretan. Baina gure klasikoek esaten zuten bezala, nahikoa da berbarik, nire aldetik, eta orain Carmelo Landaren eta Rafa Ruedaren txanda da, beraz, nahi duzuenean, lagunok. Eskerrik asko, Xavier. Bueno, gaur dakizuen lez egun instituzionala deitzen duten hori antolatu dute Bilbon, urriaren 14 urtero egiten da, Gabriel Arestiren jaiotza eguna dalako, ez da? Baina, guri esan zigutenean, nahi genuen ona etorri, esan genuen bai ez noski, baina hasi ginen pentsatzen, bueno, eta zer dakar orain Gabriel Arestik 21. mendean, 2022 urte honetan, zer dakar Arestik Bilbo honetara, ez da? Bera jaio zela bai, egia da, Barro eta Aldamarren, hor alboan, halako egun batez, baina aspaldi. Eta gaur egun zer? Zer ekarri digu gaurko Euskaldunoi Bilbon eta Euskal Herrian Gabriel Arestik? Saiatuko ginela, esan genuen, da saiatzen ari gara orain, galdera horri erantzuten, ez da, zergaitik gaude hemen, zer dakar Arestik, eta gure aspaldiko lana, hortik abiatu dugu, Xabierrek esplikatu digun bezala, ez da. Eta orduan hitzaldiari titulu bat eskatu ziguten, da guk jarri genion titulua Gabriel Aresti Bilbon garena eta duguna. Titulua ez da asmatua besterik gabe, hain zuzen ere Gabriel berak egindako poema berezi batetik hartu genuen. Bada maitasun poema eder bat, Gabrielek idatzi zuen aspaldi, baina ez zuen argitara eman. Gorde egin zuen bere etxean. Eta bere etxean eskuizkribua aurkitu genuen, lantalde bat ari ginela aspaldi, bere obrak Gabriel Aresti hilda zegoen, da bere obrak argitaratzeko eta aurkitu genuen, argitara eman gabe, eskuz idatzia poema eder hori, ez da? Poemaren enborrean, hau irakur daiteke. Lur gorri honen errai emankorretatik sortua eta sortzailea. Lanaren alaba eta langileon ama. Izen estia. 11 goze eta nekek mugatzen du ire mundu honetakiko erakaitza. Guri jaten emateagatik, ala zorikumeak abian, sakurren aginkada dastatu uen. Eta sakurraren buru ezurra hautsiko zuen mailuaren zuzena. Garena eta duguna hiri zor. Zer dakar maitasun poema honek? Nori buruz ari zen Gabriel Aresti hemen? Nori eskaintzen zion poema hau etxean gorde zuena? Lehenengo begiradan, poemaren enbor hau irakurrita, pentsa ziteken adibidez, Bilboren alegoria bat dela, ez da? Lur gorri honen errai emankorretatik sortua, sortzailea, lanaren alaba eta langileon ama, Bilbo bera agian erretratatzen ari zela Aresti. Bueno, suspense apur bat utzi nahi dugu, eta momentuz ez dugu argituko nori eskainia zen poema hori, azken aldirako utziko dugu, baina hor ideia airean gelditzen da, ez da? Agian Arestik Bilbori eskaintzen dion maitasun poema izan ziteken izan ere, Aresti Bilbon jaio zen, Barro eta Aldamarren, eta hemen eman zuen bere bizitza nahiko laburraren denbora gehiena, ez da? Bilbon. Momentu latz batean jaio zen, ikusten duzuenez, 3 urte kunplitu nituenean dio berak Espainian gerra zen
Orduan, erdalduna nintzen, ez beste arrazoirengatik, ez bada nire gurasoak naiz eta euskal apellidukoak izan, euskeraz ezekitelako. Erdal herri batean jaio nintzelako Bilbaon, Bizkaiko hiriburu berrian. Claro, Bilbao handi gutxitara frankistek okupatu zuten eta hortik etorri zen guztia ezagutzen dugu, ezta? Testuinguru horretan, Barrueta Aldamar, hemen ikusten dugun kale horretan, bizi zen eta giro honetan bizi zen Gabriel Aresti. Eskolara joan, lehenengo urratsak eman, eta hasi zen Bilbo kalerik kale ikusten, ezagutzen, eta hain zuzen ere, hortik hasi ziren bere kezka nagusiak eta hartu zituen erreferentziak eta maizuak. Ikusi zuen Bilbon euskararik ez zegoela, berak esan du, euskara falta zela, eta hor bere lehenengo kezka, ez da zergatik ez dago euskararik Bilbon, ze gertatzen da, zein da gure nortasuna. Eta hartu zituen maizu batzuren erreferentziak. Tartean, Xabier lehen aipatu du, Unamuno, Unamuno bera ere referentziatzat hartu zuen Gabriel Aresti gazteak, eta Unamuno bazeukan, Calles de Bilbao poema bat, eta orduan Arestik poema hori hartu, baina bere berzio propioa egin zuen. Ibili zen kalerik kale, Aresti gaztea, eta poema bat egin zuen Bilbaoko kaleak. Bilbaoko kaleak gora eta bera errekatik mendira batzuk artesak gehienak zeiarrak lurra estali da etxez da gizonez gizonak leku batetik bestera eramateko makinez bizi ozta bekatuz karidadez eta kriminaz plaza biribila zumarri zabalak zuek niriko gora ekartzen didazuen nire asmo zaharra behin egin nahiukan nuen eta inoiz egin ez dudana egin ez dudana. Autonomia, artizkidetasuna, bakea, libertadea, foruak, maitatu ditudan gauzak. Urkijo ministroa, Gardoki kardenalea, Mazarredo almirantea, egia generala, Arrikibar ekonomista, iguindu ditudan gizonak, kaleak, kale motzak, kaleak hemendik hortik handik edondik. Gorbeiara joateko, gutizia sortzen zait, barrenean bertan organizatzeko, euskeraren salvazioa. Baina hemen geratzen naiz, kale arte honetan, milagro baten zaien unero, izarrak entzeari, usteko nahikoa uraiari, ez baitu. Ez baitu.
Bilboko kaleak. Unamunok lastera alde egin zuen Bilbotik, baina Gabriel Arestik ez. Gogoa sartu zitzaion Gorbeiara joan da antolatzeko euskararen salvazioa, baina berak dio bezala ez. Hemen geratzen naiz, kale arte honetan, ezta? Hemen gelditu zen Gabriel Aresti. Baina ikusi zuen, bere poeman ondo azaltzen duen moduan, ikusi zuen Bilbon alde oso kontrajarriak zeudela. Maite zituen gauzak, baina gorrotatzen zituen gauzak ere bazirela Bilbon, ezta? Eta egin zuen saio bat, euskara ikasi zuen, ondo ikasi kostata, eta edertu ikasi zuen euskara. Baina noski Bilbon baziren ere hor alde bi kontrajarriak, euskara zegoen debekatua, garai hartan, gogor debekatua, persegitua, eta gaztelera zegoen, inposatua gainean, gero eta gehiago garatzen zena Bilbo honetan, ezta. Eta berak bere buruari galdera hau egin zion, euskara eta gaztelera elkartu egiten dira Bilbon. Elkartze horretan bada elkar ulertzeko modurik, bada elkartze hori positibo bihurtzeko modurik, da zer egin zuen, saiatu egin zen. Aresti beti saiatzen zen, saiatu zen da, zegoen Bilbon La Concordia izeneko kafeteria bat. Orain ere La Concordia izenaz badago zerbait, baina ez da kafeteria bat, bingo bada. Tira, diferentzia txiki bat. Baina garai hartan La Concordia kafeteria referentziala zen. Bestea beste, elkartzeko aukera gutxi zegoelako frankismoan, elkartzea bera ere debekatua zegoelako, hitz egitea ere persegitua zegoelako. Eta ideia beretsuko jenteak, batez ere beste etorkizun bat nahi bazuen Bilborako, aurkitu behar zituen txokoak, ez da? Txoko izkutuak askotan, La Concordia zen txoko hietako bat. Han egiten zen tertulia bat, itxuraz literarioa, baina izatez urrunago zijoana, ez da? Beste etorkizun bat bilatzen zuen Bilborentzat, Euskal Herriarentzat, taldearek. Da Aresti, eta bere anaia, eta Alfonso Irigoyen, da joan ziren tertulia horretara. Ze asmorekin, galdera horri erantzun nahian. Euskara dago, gaztelera dago, euskal idazlea gaude, erdal idazleak. Zer da euskal idazlea? Ke ez escritor basko? Galdera horiek hor zeuden, ez da? Ia aukerari dagoen elkarren artean konpontzeko. Konpon gaitezke bi hizkuntza hauek. Ze baldintzatan konpon gaitezke euskaldunak eta erdalduna Bilbon. Joan zen, saiatu ziren. Konkordia, diskordia bihurtu zen, laster. Amaitu zen tertulia. Kafeteria bera itxi baino askoz lehenago amaitu egin zen tertulia. Eskara detailetan sartuko, baina nahi baduzue detaileak azalduta daude lehen Xabierrek eta aipatu duen Bilbon dabil Gabriel Aresti liburu horretan kapitulu oso bat dago. Kontua da, etzegola konkordiarik, etzegola konkordia egiterik. Eta nik uste horrek frogatzen digula Gabriel Aresti orduan ez gaur ere Bilbon dagoela zeren. Ze gertatzen da gaur Bilbon? Badago benetan elkarbizitzarik, teoria ofiziala da elebitasuna dagoela eta bakoitzak aukera dezakeela, ez da? Ze hizkuntzatan egin da nola egin. Hori egia da, zein da gaur egun, ez Arestiren garaian, gaur egun zein da euskararen da gazteleraren arteko harremana Bilbon. Hor dago galdera, horre frogatzen du, Arestik egindako alegina hemen dagoela berriro ere, ez da? Hori gelditzen da beraz Arestiren emaitza bezala. Beste alegin bat, garai hartan, garai beretsuan, batzuk ari ginen estudiante modura Bilbon ikasten, ni neu Deustuko Unibertsitatean, da han ikusi genuen, frankismoan oso zailan zen zerbait, baina ikusi genuen da entzun genuen euskal kantagintza Deustuko Unibertsitatean. Oso komplikatua zen lortzea, baina lortu zen, ez doka Amairu, Jurgi Oteizak, Jorge Oteizak inspiratutako, da izena emandako taldea, etorri zela behin Deustuko Paraninfora. Egin zuten kantaldi bat, dantzaldia ere bai, ederra, zoragarria. Baina han zeuden guztiak. Behintzat unibertsitatean eta ikasleen artean zeuden ikuspegi ideologiko, politiko, ideia, sensibilidade guztiak ez zeuden, falta ziren batzuk. Bestea beste nor faltatzen. Nacho de Felipe, garai hartako, beste kantari gazte bat, gero Oskorri
taldearen arima bihurtuko zena guztiok ezagutu duguna gero, ezta? Ez zegoen, ez doka mairun, 14 bat behintzat falta zen, da beste batzu zergatik, ze gertatzen zen. Hor ere, zegoen nolabaiteko sakabanak eta familia berean agian, baina batzutan familiatan komplikazioa gertatzen dira. Esan genuen, guk nahi dugu Nacho de Felipe ere entzun. Eta EKM, Euskal Kultura Mintegia, zegoen deustun, talde txiki baginen, eta esan genuen, gomidatuko dugu Nacho de Felipe. Etorri zen, Nacho de Felipe, eta ara non, etorri zen lagunduta. Berarekin zetorren gizon gazte bat, Gabriel Aresti Segurola. Nacho de Felipe kantatzen zituen Gabriel Arestiren kantak, Gabriel Arestiren poemak. Oso ederrak iruditu zitzaizkigun. Harrapatuta sentitu ginen Arestiren poemekin, Deustuko Unibertsitatean hitz egin genuen Arestirekin, nik personalki orduan ezagutu nuen zuzenean, momentu horretan, eta ikusi genuen handi gutxitara Gabriel Arestik egundoko eztabaida egiten zuela Jurgi Oteizarekin. Jurgi Oteiza beste referente bat zen, erreferente handi bat, eskulturaren munduan da zabalago taldeak egin zituen Euskal Herri osoan, eskultura berria eta arte berria bultzatzeko, eta aldiz Arestik aurpegiratu egiten zion Oteizari pare bat gauza. Bata, bere artearen kontzepzioa elitista zela, bere eskultura ezin zela ulertu, herriko jenteak ezin zuela ulertu, eta artea ere oso iluna, oso elitista zela berak egiten zuen artea. Aldiz, Arestik zioen, nire poesia oso merkea da, herriaren ahotik hartu dut, bertsolariak, eta herriaren belarritara daramat, ezta? Hori zioen. Hala ere, konsideratzen zuen Oteiza profeta bat zela. Esaten zuen, bai, Oteiza profeta bada, ezta? Eta balioa dauka, baina nik aurpegiratu behar diot konzeptu hori hain elitista izatea. Da beste gauza bat, berak dio, Koskoetan den liburuan, Euskal Arimaren interpretazioa egin nahi duela. Eta nik diotzat berari, nola egingo duzu Euskal Arimaren interpretazioa, arima horren ardatza Euskara ez baduzu ezagutzen. Zu oriokoa zara. Nola ez duzu Euskara ezagutu? Nola interpretatuko duzu Euskal Arima Euskara ez baduzu ezagutzen? Hoi ez ziren Arestik Oteizarekin zituen eztabaida puntu nagusiak. Eta hala eta guztiz, esan bezala, profeta konsideratzen zuen Gabriel Arestik Jurgi Oteiza. Is
eztabaida, Oteizak harria zerabilen bere artea, bere eskulturak lantzeko modu harrigarrian batzutan, harriaren utza edo utsunea bilatzen baizuen, ez da? Arestik puntu horretan esaten zuen, ez dago inor Oteizaren eskultura ulertuko duenik. Bueno, gerora joan gara apurka ulertzen. Baina Arestik berak zer behar zuen? Behar zuen hizkuntza, behar zuen euskara bere poesia eta bere artea lantzeko, euskara behar zuen. Aresti esen ohiko idazle bat. Arestik kezka global bat zeukan, zer behar dugu ez nik bakarrik, zer behar dugu euskaldunok literatura egiteko, zer behar dugu gure hizkuntza bizi dadin hizkuntza bizi bat izan dadin eta ez bakarrik akademiako hizkuntza bat. Behar dugu garatu eta behar dugu euskara batua. Gure artean elkar ulertzeko moduko euskara behar dugu. Komunikabide modernotan, literatura modernoan erabiltzeko moduko euskara batua. Eta hor buru belarri sartu zen, 23 urte zituela euskaltzain egin zuten. Bilboko euskaldun berria, euskaltzain, 23 urterekin. Baina bere helburua esen ohorezko titulu bat, esen euskaltzain izan da horrekin konformatzea, zen euskara batuaren alde borrokatzea. Beste askorekin, Txiardegi, Xabier Quintana, beste askorekin, da hori egin zuen, buru belarri sartu zen. Baina ala eta guztiz, printzipio argi batzuk zituen, esaten zuen, nire euskalduntasunak baditu bere mugak. Hene euskalduntasunak bere mugak ditu. Hor dago poema batean azalduta, ez da? Eta muga horiek dira batez ere justiziak markatzen dituenak. Justizia sozialak markatzen dituen mugak. Eta horren marka gorriak markatzen ditu oso argi gainera bere poema honetan. Aresti joan zen gaztetan lan egitera Zorrotzako portuan lortu zuen lan bat eta beste elkarlan bat ere lortu zuen garai hartan. Oteizarekin ezen oso ondo ulertzen, baina garai hartan bazegoen beste artista bat, Agustin Ibarrola, gartzelan zegoen berata anaia, eta Aresti unkitu egin zen horrekin, eta harritu eta esan zuen, zergatik ez dugu elkarlan bat egiten, poesia eta pinturaren artean, da egin zuten proiektu bat. Hain justu euskara ez delako hasita maitzen hizkuntzan. Euskarak behar du kezka soziala eta justizia soziala ere. Da ez da bat ere justua, ez da bat ere zuzena Ibarrola, horregatik gartzelan egotea, Ibarrola anaiak, ez da. Eta orduan proiektu bat, Ibarrola oraindik gartzelan zegoela proiektu bat asmatu zuen da prestatu zuen. Biak, Ibarrolak eta Arestik egingo zuten liburu bat. Baina liburu berezia izango zen. 120 poema prestatu zituen Arestik eta 14 grabatu eskatu zizkion Ibarrolari. Eta grabatu horietatik, hemen azalean ikusten duzuena, eskumaldean zen bat. Ukabil handi bat, eta era berean arbola, Gernikako arbola, hau da, abertzaletasunaren simboloa hartzen zituena. Euskal Harria zen liburua, eta prestatu zuten gartzelatik Ibarrola eta kaletik Arestik. Prestatu zuten, baina zentzura frankistak egundoko mosketa egin zien. 70 poema bakarrik utzi zituen 120 horietatik eta 3 grabatu debekatu. Horrela, ezkerrean ikusten duzuen bezala, argitaratu behar izan zuen Arestik liburua. Euskal Harria ikusi duzu ukabila desagertu da, arbola desagertu da, bakarrik izena gelditzen da, eta barruan grabatuak ere kendu zizkioten 3 grabatu, ez da. Guk handik Aresti Ilondoren lortu genuen lantalde batean, eta hau esan behar dut hemen, bere ohoretan, Juan Mari Torrealdaik lagunduta zentzuratik berreskuratu genuen Madrileko zentzura artxiboetatik, originala eta publikatu genuen Susan, Arestik eta Ibarrola pentsatu zuten bezala liburua oso osorik. Argitaratua dago eta hemen da, eta hemen agertzen dira Arestiren 120 poemak
eta Ibarrolaren grabatu guztiak, ezta? Beraz, berreskuratu egin genuen hori, eta hor transmisioa ziurtatu genuen, belaunaldi berrietara eta gaur arte ailegatzea, ezta? Baina, Euskal Herria, hau da, liburuari izena ematen dion poema garrantzitsua, hau da Ibarrola, gaur egun bizirik, 82 urte usteo ditula, eta oman bizi da, erretiratua, eta hauek dira grabatu hauetako batzuk hain justu ere, debekatu zizkioten batzuk gaur egun hor dauzkazue. Baina Aresti bera ere hasi zen lanean gaztezela, 24 urterekin hasi zen Zornotzako portuan lanean, Basko Africana de Maderas izeneko konpainia batean. Eta han eukizuen kontaktu zuzena, momentu hartatik bera kontzeratu zuen herri langilearen partaide zela, eta kontaktu zuzena eukizuen langileekin. Baina langileen artean ere bere ala ikusi zuen Euskal Herriko fabriketan, Bilboko fabriketan, bazeudela arazoak, bazeudela gatazkak, klase kontzientzia hartu zuen Arestik, baina langileen artean ikusi zuen ere batzuk zirela berton jaioak, euskalduna zirela, beste batzuk kanpotik etorriak, txabolatan bizi zirenak, ez etxeetan, txabolatan askotan, eta beraz bazeuden hor diferentzia bat. Ze gertatzen zen halako langile bi elkartzen zirenean, lantegi berean, lanpostu berean, ze gertatzen zen? Horretaz, Arestik, Zorrotzako portuan aldarrika liburu, poema egin zuen, orain kantan entzungo duguna. Aleman barkua atrakatu da Zorrotzan, zimentua dakar 100 kiloko sakoetan, bien bitartean Anton eta Gilen zeuden zerrarekin, tronko ura erdibitzen sokarekin, ez dago kablerik bestela. Tira eta tira, tira eta tira, tira eta tira. Orain Anto, gero Gilen, enaiz zilen, hemen euskeraz da erderaz birau egiten zuten. Okerri derak ez bai daki mintzaerarik, berdin tratatzen baitu erdalduna eta euskalduna. Arbolaren neurriak hartu dituen, anteojoak bustitzen zitzaizkidan, ama gauean pentsatu zuen errekara erori nintzela, eta esan nuen eta esan nuen beti paratuko naiz gizonaren alde, Gilen Anto. Beti paratuko naiz gizonaren alde, Gilen Anto. Beti paratuko naiz gizonaren alde, Gilen Anto. Beti paratuko naiz gizonaren
beti paratuko naiz gizonaren alde gaur egun, beti paratuko naiz pertsonaren alde, esango genuke, ez da, garai hartako terminologia zen pertsonaren alde, gizon eta emakumen alde, hola paratu zen Gabriel Aresti. Ikusi dugunez, lehenengo euskara debekatua ikusi zuen, baina ikasi egin zuen. Gero saiatu zen euskara eta gaztelera Bilbo honetan harmonizatzen, eta porrota ez zuen lortu. Gero beste zatiketa bat ere aurkitu zitzaion bere bizitzan langile eta zapaltzaileen arteko, ez da lantegitan. Eta ikusi zuen langileak ere banatuta zeudela, baina kontzientzia klase horrek elkartu egiten zituela. Bere biografian pauso horiek ematen ditu, tamalez Aresti gaixotu egin zen, larri gaixotu, gazte izan da, eta Bilbotik medikuak ala aginduta alde egin zuen. Nora eta Eara, gure herrira etorri zen Eara, han ikusi nuen berriro ere, Deustuko Unibertsitatean ezagutu ondoren, persona zuzenean Bilbon ikusi nuen, oso egia esan, zeukan adinerako 40 urte eskaz, oso sarkituta, oso itxuraz, eta gerora jakin genuen oso gaixorik zegoela, eta gainera ez zuen gainditu gaixotasun hori. 41 urterekin hil zen, baina ean egin zuen denpora, gure herrian egin zuen denpora, ez zuen alferrik eman Arestik, oso gaixorik egonda ere. Bi gai landu zituen bereziki. Bata, oso gai gaur egunekoa, harrigarria guretzat orduan, baina ekologiaren kezka. Zergatik, garai hartan Lemoizeko zentral nuklearra zegoen. Herritar askoren borondateren kontra eraikitzen, aurrera, inposatzen, eta Gabriel Arestik hor ere partidu hartu zuen, zentral nukleararen aurka, eta poema eder bat egin zuen, danak ezin ditugu hemen ikusi, baina Enaden begiak izenarekin. Enadaren edo enararen begiak, ez da, ea eta elantxobe, modu metaforikoan, Enadaren begia ziren eta Enada zen Urdaibai osoa, azken finean Euskal Herria eta enarari begia kentzea bezalakoa zen Lemoizeko zentrala egitea, ez da, bere iruditerian. Beraz, parte hartu zuen, eta busti zen, garai hartan Iberduero deitzen zen, enpresaren aurka, ez da, salatuz, zentral nukleararen inposaketa. Bera hil zen gutxitara, baina kuriosoa da, gai hau hartu zuten beste 3 artistak, Zumeta, Amestoi eta Arrastalu, eta hormairudi erraldoi bat egin zuten Bilbo honetan, Lemoizen kontra egin ziren jardunaldi batzutan, hormairudi eder bat, Lemoiz gelditu, berriro ere oraintzu aktualitate izan delako, aipatzen dut, erreskatatu, berreskuratu egin dugu, eta gaur egun Arte Ederren museoan dago. Esan daiteke, Zumetak, Amestoik eta Arrastaluk, neurri handi batean Arestiren hildo horretatik hartu zutela ideia, ez da. Arte Ederren museoan gordeta dago, ean ere badago kopia bat, reproduzio bat, han ikusten duzue, mural ederra, koloretsua, eta berriro ere daukagu beraz artistak eta Arestiren poesiaren arteko lotura hori. Eta ean bertan, landu zuen beste gai bat, oso gai delikatua, gaur egun ere, oraindik orain, lan delikatu eta konplexoa dena zen, zegoen gatazka bortitza, eta poema personalizatu eder bat egin zuen Josepa Mendizabal Zaldibian. Oso poema konprometitua, 74an egina eta hau bai argitaratua, izan zelako argitaratu egin genuen, eta ikusten duzue, poema benetan konprometitua dela. Etarren ama urrikariek bakea dute merezi, bihotzikara izugarrian dardaraz baitira bizi. Etarren amek asko sufritzen dute, Andreauen bihotzean kabitzen da munduko min guztia. Aitak Lemoako frontean hil zizkieten, nebak gartzelatik deserrira ibili zaizkie barreiu. Eta orain, semeak kaminoetan erortzen zaizkie zerraldo. Eta renamek asko sufritzen dute semeak hiltzen dizkietenean, eta batez ere semeek hiltzen dutenean.
Arrosa gorri zuri idien apatzek zapaldua bezalakoak dira. Andre urrikari hauez, urriki zaitezte, zeren Euskal Herria azularren zagarroia bezalakoa da. Bere egitez ere nekez erditzen da, baina bere faltaz nekezago, penazago. Eta lehen zen edo, zagarroiak bere burua erditzera apoderatzen duen harria da. Asko izan da, Karloez eta Arantzez, hainbeste otoitz, hainbeste espata dantza, euskal mesa, sortziko nagusi, alboka, txistu, hainbeste ostia, alu eta potro. Herri honi erditzeko tenorea tokatu zaio. Mutilen barrabil ostikatuak eta neskon diti zigarros erreak. Dilatazio minak izan dira. Baina Andreon sufrimentu moralarekin espulsio mina dator. Herri kobarde, hain balent hau, bere libertateez erditzen da Santa Gurutze honetan. Eguzkiaren ateko tortura lekutik. Josepa Mendizabal Zaldibian asko penatzen da. Eako goikalean, 1974. Pentsazazue data, pentsazazue gaia, eta poema honek klabe asko ditu interpretatu behar direnak, aztertu behar direnak, ni denpora luzea eman nuen aztertzen, orain astirik ez zaigu gelditzen, baina bai laburtu nahi dut ideia nagusia, ez da? Alegoria nagusia. Erditzera doan herri bat ikusten du Arestik. Eta erditzen min hori da hain justu, berak hemen azaltzen duen egoera violento hori, ez da, bortizkeria hori. Hori da Arestik, nik uste atrebentzia handiz, da ausardia handiz, poeman, ezer ukatu gabe, bestea beste, etarren amek daukaten sufrimendu moral hori, ez da, ukatu gabe, valentia handiz, tratatzen duen gaia. Hori egin eta gutxitara hil egin zen Aresti. Hil egin zen fizikoki, baina egia esan, Gabriel Aresti hil bazitzaigun ere, esango nuke ordutik aurrera bere obra berpiztu egin zela. Angel Zelaietak, adizkideak, Gabriel Arestiren biografia oso zehaztu bat egin zuen, da Susak argitara eman, Aresti hilda zegoen, baina bere biografia hemen dago, zehaztua, eta benetan interesgarria, oso interesgarria den liburua, gaur egun ere, Arestiren obra aztertzeko. Eta lantalde bat elkartu ginen, da Susa argitaletxean egin genuen bere literatur lan guztien edizio hau. 1986 urtean argitara eman genuena 10 liburutan, hor dago, oraindik orain aurki daitezke aleak Susan, nik norbaitek ezagutzen ez badu, benetan gomendatzen diot eskuratzea, ze da gaur egun ere balio handia, gaurko Gabriel Arestiren gaurko errealitatea, gaurko Bilbo honetan aztertzeko, nik uste ezinbestekoa, ezin da Bilbo hau ulertu hori ezagutzen ez bada. Eta merkea. Zer? Oso merkea dela dino, eta arrazoia du, oso merkea dela gainera. Berak esan zuen, poesia oso merkea da, merkea bai, baina sakona, garrantzitsua ikusten duzu ez da. Gauza asko benetan diot, nire bizitza esperientzia da, Aresti sakon aztertu ondoren, gaur egungo Bilbo eta gaur egungo Euskal Herria ezin dira ulertu Aresti ezagutu gabe, sakon ezagutu gabe. Norbaitek esaten zuen oraintzu poesia dala errealitatea ezagutzeko moduri sakonena. Agian hori izango da, kasu honetan ez dago zalantzarik. Eta aipatu behar dut, lan alegin horretan, transmisio alegin ikaragarri horretan, bere tokian Susa ipini dut, aipatu dut ere Angel Zelaieta, lan banakako lana, hemen talde lana egin genuen. Baina egundoko lana egiten ari dena transmisioan, hau da, Aresti gaur onaino ekartzeko egundoko lana
benetan egiten ari dena da Gabriel Aresti Kultura Elkartea. Xabier da ordezkaria hemen, geu ere partaidea gara, 3 kultura elkarte horretan nola ez izan, ezta? Eta benetan egundoko lana, hainbat lekutatik Erroa argitaletzea ikusten duzue, kafe antzokia, Gabriel Aresti Euskaltegia, hainbat gauza, irratia, Bilbo Hiria irratia, benetan egundoko lan garrantzitsua, nik ez dakit nola eskertu behar den egiten den lana kultura elkarte horretan. Eta hemen, puntu honetaraia amaiera emateko gogoz, beste kantaren bat badauka prestatuta oraindik Rafak, ezta? Baina emango dizuet lehengo enigmari soluzioa, ezta? I ama Joana Asuntzio Segurola eta Maiz. Bizkaiko Andrea, lur gorri honen errai emankorretatik sortua eta sortzailea. Bere amari eskainitako maitasunezko poema bazen lehen ikusi dugun hori, ezta? Hemen ikusten duzue osorik. Joana Asuntzio Segurola eta Maiz, enkarterrietakoa zen, ezekien euskararik, baina Arestiren maitasuna nabarmena da berarekiko, ezta? Eta azken atal bezala aipatu behar dut, Bilbon dabil Gabriel Aresti intentzio osoz landu genuen dio, zelan kolektiboa izan da liburu hau. Ez da liburu bat bakarrik, eta esango nuke Aresti idazle tradizional bat ez den bezala, hau ere ez da liburu tradizional bat, Xabierrek pista batzuk eman ditu. Batetik elkarlanean egindakoa da, Gabriel Aresti Kultura taldearekin, nik ikerketa egin nuen eta ekarpena egin nuen da idazkera, baina idazkera hori ere partekatu egin dugu askotan, eta gero liburuaren inguruan hainbat gauza bultzatzen ari gara. Ibilaldiak, irrati programat, podcastak, uste eta amasei direla. Kapitulu bakoitzeko podcast bat, Bilbo Hiria irratian eta hau egunetan eta irakur edo entzun egin daitekena kasu honetan, eta jarraitu egingo dugu, aurten ere baditugu hainbat ibilaldi eta aktibidade, batzuk azken aldian errekan zehar egiten ditugu gainera, itsasontzietan, hori zabali dagoen bide bada, ez da. Claro, onaino ailegatuta, azken lehen egin ditugun galdera nik uste berritu behar ditugula, ez da. Egia da Bilbon dabilela, Gabriel Arestik zergatik, bera planteatutako galdera asko eta emandako bideo ugari zabali daudelako oraindik, ez da. Eta galdera horrek ez dauka erantzun erreza gure aldetik. Agian beste galdera bat egingo nuke guk ikusi eta entzuten dugu behar beste Aresti gaurko Bilbo honetan, nik uste ez. Eta hori horrela bada, azken proposamena gure aldetik, Rafak kantu moduan egingo du Arestiren poema bat hartuta. Ez da dio gutxi gora bera, ezazu eta pa gizonaren ahoa. Gehituko nuke, emakumearen ahoa, ezazu eta pa euskaldunaren ahoa. Hitzaz balia dadin, hizkuntzaz balia dadin, euskaraz balia dadin. Hain zaila hau, ez da euskaraz ere balia dadin. Gaur eguneko Bilbo honetan.
Itzaz balia dadin, itzaz zerbitza dadin. Honela konprenite ezazue, zertarako jaiotzen den mundura. Ez ezazue tapa, gizonaren nahua. Ez ezazuen tapa, gizonaren nahua. Jakina Gabrielen esanei jarraikiz, geuk ere ez genuke inoren ahori tapa nahi, eta beraz, zuen txanda da orain, galderarik, komentariorik egin nahi baduzue, horrentze da momentua. Bilbo Hiria Irratian, Karmeloren laguntzaz, nolabait liburua bera Gabriel, Bilbon dabil Gabriel Aresti liburua, 16 ataletan banatuta dago. Eta atal bakoitza gai bati dagokio. Hori da politxena. Beraz oso nolabait gai asko lantzen du liburuak. Eta pentsatu genuen oso polita izan zitekeela eta hala egin genuen, hartu kapitulu bakoitza, hor lantzen den gaia, eta elkarrizketa moduan, Karmelorekin landu genuen Bilbo Hiria Irratian, FM 96.0 dago, baina webgunean sartuta, bilbohiria.eusen sartuta, antze daude, katalogatuta 16ak eta benetan interesgarriak dira. Liburuaren edukia badago, nolabait, eta bestelako informazioak ere bai, han sartzen ez direnak, liburuan ez baita dena sartzen, nolabait luz eta zabal jarduten du Karmelok zaioetan. Baina zuzenagoela aitortu behar duzue, zeren hitz batean, kausa batek ez du bere arrazoia motibatzen. Bueno, horari zarete entzuten oso erresa da aurkitzen. Googleen bertan edo bilatzaile batean ipini Bilbo Hiria Irratia, Bilbon dabil Gabriel Aresti, eta hor agertzen zaizkizu 16 podcast horiek, bakoitzak 3 ordu 4 orden edo dauka, baina lasai hartu, ze musika tartekatzen da, lako kanta ederrak, eta gero bion artean elkarrizketa moduan egina dago. Hau da, kapitulu guztietako norbaitik kostatu egiten bazaio irakurtzea, hori ere gertatzen baita gurean, egia esan liburua ere oso santos beteta dago, esaten da, ezta? Eta ilustrazioz da, referentziaz da oso... Eta merkea da, Margatu. Eta merkea da. Baina norbaitik kostatzen bazaio, hau jende askok eskertu digu, ze entzun egiten da. Adibidez Bilbon bada Manu, itxu bat, oso ezaguna, pasagenion hau, da zoratzen etorri zitzaidan, ze ondo, ze hor entzuten ditu, kapitulu guztiak, detaile gehituekin gainera, eta gure humore karakteristiko erabiliz, erabiltzen dira, eta oso atsegina da entzutea egia esan. Ez aigo guri kostatzen, edo tokatzen esatea, baina egia da oso modu atseginez entzuten direla. 16 kapituluak hor, oso erresa da. Da bestela animatzen bazarete, bialdi horietako batera kontatu. Oinez edo Ibaian zehar itsasontziz, egingo ditugu laster. Bai, geografia arestiarra egiten dugu nolabait, bera jaio zen kaletik eta abiatuta, berak ibilitako Bilbo hori berreskuratzen dugu, berribili edo egiten dugu nolabait esan, eta toki bakoitzean halako referentziak bilatu egiten ditugu, eta gainera poesiekin tartekatzen. Interaktiboa da. Hemen batek egin du, eta estualdi batean sartu dugu inoiz, esaten, orain zue bion artean irakurri esazu eta pagizonaren hau, adibidez, edo baten batzuke
museo aurrean egiten den irakurketa poema eder. Hau da Bilbo esan zuen gizona, kapela zuria zeraman gizona da. Hau da Bilbo esan zuen, hau da pinturaren museoa. Ikusten duzuen ez, ja, arituta daude. Baina hori jenteak egiten du, eta kostatu egiten zaio hasiera batean, baina gero oso pozik egiten dute. Esan nahi dut interaktiboa direla. Liburuan bertan da Arestiren obran sartzeko modu bada, eta Bilbon. Guk hemen Arestiren obra, baina Bilbo ere aztertzen dugu, konturatuko zineten. Da liburuan bereziki oso azterketa, saiatu gara azterketa sakona egiten Bilborena. Ze bilakaera dauka Bilbo? Norantza doa Bilbo? Bilbo Euskal Herrirantza doa edo beste leku batera doa? Ze etorkizun dauka euskerak Bilbon? Badauka, konkordia hemen posiblea da? Ez da, pentsa, ez dira edo nolako galderak, Arestiren garaian. Eta orain, ze gertatzen da orain Bilborekin? Hemen hitzaldi batean gaude, euskaraz, kostatu zaigu berea, baina Bilbo honetan gaur egun alako gaia tratatuta, agian jente gehiago ere espero ziteken. Xabierrek esaten du, etorri direnei eskerrak eta etorri ez direnei ere eskerrak, eman behar zaila. Ez, baina hori nik esaten dut lagun bati ostuta. Lagun hori Jose Miguel Larrabeiti da. Berak esan dago zera. Nola da esaldia? Eskerrik asko etorri diren guztiei etortzeagatik, eta eskerrik asko etorri ez direnei ez etortzeagatik. Batzutan komenigarria izaten baita este batzuk ez etortzea, baina esan nahi duguna da hemen planteatzen diren gaiak benetan gaur egun ez Arestiren garaian, gaur egun pilpilean dirakiten gaia direla Bilbo honetan euskaldunontzat. Guk esaten dugu Aresti dela dudarik gabe euskaldunon autokontzientzia Bilbon. Hori ze etorkizun dauka honek, euskarak, euskaldunok Bilbon, nola egin behar dugu? Berak egin zuen eran, ez da, euskarari eta Bilbori eta justiziari bultzada handi bat emateko Bilbon. Galdera horiek guztiak. Baina besterik. Eskerrik asko. Unamunoren panpina, lehen aipatu duzuna, jarri beharko zen Arestirena, eta hori horrela izan da, nun jarri beharko zen, aurrez aurre edo alboan? Nik neuk aurrez aurre jarriko nuke. Dialektikan has daitezen, konkordiara itzul daitezen, eta benetako dialektikan aritu daitezen. Izan ere, Unamuno, oso jakina da, kontatuko dudana, 1888an Bizkaiko Foru Aldundiak lehenbiziko katedra atera zuen, eta hautagaiak 3 izan ziren. Azkue, Unamuno eta Sabino Arana. Jakina, katedra eman behar ziotenari Azkueri, ez da, bera zelako jakituna beste bien aldean. Unamunok zeo zer idatzi zuen euskeraz, baina bere euskera oso eskasa eta oso ortopedikoa zen, eta seguru asko porrotartatik, zaminduta, zapustuta, aterako zen, eta geroztik euskararen inguran esan zituenak benetan larriak eta gogorrak izan ziren. Ez zuen ulertu ondo bere nongotasuna. Eta bere nongotasuna ulertu zuen txikikeriatik. Ulertu zuen Bilbo txiki tipiko folkloriko horretatik, ezta? Eta hor gelditu zen. Oso laudatua izan da alde horretatik, baina konturatzen bagara, Aresti bilbotarra izan zen, Unamuno bezain bestean edo gehiagoan, baina Arestik Bilbo erabili zuen mundua azaltzeko. Bilbotik munduan zeuden arazoak, munduan zeuden kezkak ikusi zituen. Alegia, munduan gertatzen zirenak, bere hirian ere gertatzen zirela konturatu zen. Orduan alde horretatik, nire iritzian, gure iritzian, elkartean, askoz universalagoa izan zen, inork besterik uste edo esaten badu ere, askoz universalagoa izan zen Gabriel Unamuno baino. Beraz, nik alboan ez, nik aurrez aurre dialektikan ipiniko nituzke, eta seguru nago dialektika horretan zein aterako zen garaile bakit. Dialektika hori bestalde ez da orain hasi, oso
proposamen ona iruditzen zait, hasi zen aspaldia. Ikusi duzu hor Unamuno bakarrik ipini dutela, bueno, eske Aresti kendu egin zuten Bilbotik. Bilboko kaleetan Aresti zaleak ipini genion halako oroigarri bat, berak poema lehen esaten zuen, Gorbeiara joateko gogoa sartzen zait bertan organizatzeko euskararen salvazioa, baina hemen gelditzen naiz kale arte honetan, mirari baten zait. Bera hil zenean, hemen elkarte bat zegoen, 7 kaleetan, Mintzabarullo elkartea deitzen zena, eta antolatu genuen, omenez, korrika pasatzen zen batean, omenaldi iraunkor bat Arestirentzat, harri bat, bere poema bat, irrintzi gorri batekin poema hori, eta aritz bat ekarri genuen Gorbeiatik eta landatu genuenan. Da hori zegoen Bilboko museoaren atarian. Ze gertatu zen? Bilboko alkate Unamuno sale batek, egon den alkaterik Unamuno saleenak, gau batez agindu zien udaleko langilei kentzeko ura. Zeren han zetorren Abando Ibarra, han zetorren Guggenheim, han zetorren Bilbo hau, eta esan zigun gero, ¿ike crees que pintaba Aresti ahí? Orduan, dialektika hori badago, Unamuno jarri Aresti kendu, tamalez edo egonda, egia esateagatik eta egiari zor, oraingo udalak, oraingo alkateak, oraingo kultura zinegotziak Koldo Narbaizak, lagundu egin digute, honetan, lagundu egin dute. Hemen hitzaurrean, oraingo alkatearen hitzaurrea dago liburuan, hori hola da. Baina hori guztia gertatu da Bilbon. Eta ez duela asko. Orduan, simbolikoa da, Arestiri ematen zaion tratua zer da, Euskarari ematen zaion tratua Bilbon. Unamuno hori ematen zaiona zer da, gaztelerari ematen zaion, edo gaztelar kulturari ematen zaion tratua. Egia esan, dikotomia horretan sartzeko tentazioa daukagu. Bakoitza pentsatu behar du. Baina zein da euskal kulturaren egoera Bilbon, euskararen egoera soziala Bilbon gaur egun. Arestirena eskertzekoa da, egun instituzional hau, omenaldi hau, hitzaldi hau, eskertzekoa da. In extremis esan ziguten duela egun gutxi. Guk onartu genuen berehala, egun gutxitan antolatu dugu hau. Posik, baina agian Arestiren presentzia eta zerbait gehiago ere beharko da, ezta? Nik uste du ni bat nator horrek. Parkatu, pasadiz hori hemen liburuan badaukazue kontatua, nola desagertu zen eta hori guztia ere badago. Guk egia esaten dugu eta gainera dana esaten dugu aurpegira, ez du, ezer izkutatzen. Gure bizitzaren momentu honetan, ez da, Xavier, erabaki dugu gauzak argi eta garbi esatea, kosta ala kosta. Eta hola egiten dugu. Besterik? Edo beste kantaren bat, Bueno, besterik espada eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko. Eta honek jarraituko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko.